Egunon guztioi eta mila esker etortzagatik gaurko konparezentzia honetara. Gaurkoa labur izango da. Gaur onera gatoz berriz ere urtero lez aberri eguna konbokatzera. Askatasunaren nazioa garela aldarrikatzera, eta beraz gure lehengo onbidapena da data bat Euskal Herritarrei markatu dezatela bere agendan. Eta apirilean 20an berriz ere festa eta mobilizazio herritarra egingo dugu Iruñan. Euskal Herria nazio badela, Euskalduna garela eta harro gaudela aldarrikatzera eta beste hainbat gauza aldarrikatzera ere. Egia da, kontestu oso zehatz batean eta korapilatxu batean egingo dugula aberri egun hau. Begi bistakoa da eta aspaldi gertatzen ari baldin bada ere, orain azelerazio prozesu batean dago. Ez dakit denbora hartzen dugun gauzak begiratzeko pausa minimo batekin, baina mundu aldatzen ari da eta mundu aldatzen ari da okerrera eta oso azkar. Esaten dugu eta esan dezakegu argi eta garbi, Bigarren Gerra Mundialetik hona antolatutako arkitektura instituzional guztia gerrak ekiditzeko eta bake prozesuak sustatzeko hankaz gora dagola momentu honetan, eta horren parean oianaren legearen pean antolatzen ari dela nazioarteko ordenua deitu Berlin Bazaio, eta bigarrenik ordenu hori militarismoan eta autoritarismoan oinarritzen ari dela. Eta hori kaltegarria da Euskal Herriarentzat eta kaltegarria da munduarentzat ere bai. Zentzu horretan gu nazio txiki bagara, nazioarteko kontestuan oso txikia, baina Euskal Herriak beste bide bat hartzen ari da, eta beste bide hori aldarrikatzeko ere etorriko gera apirilaren 20an Iruñara, Euskal Herriko hiriburu historikora, aldarrikatzera halako kontestu batean Euskal Herria beste gauza batzuk egiten ari dela eta bere hortzi muga Euskal Errepublika dela. Esan dezakegu beraz, aurten gainera Euskal Herrian efemeride batzuren tartean egingo dugula aberri egun hau, 50 urte Franco hiltzela, eta ez frankismoa, eta ia 50 urte ez dira betetzen oraindik, baina Euskal Herriak otani ezetz esan ziola, eta antimilitarismoaren aldeko apustua egin zuela. Eta kontestu horretan, nazioartekoan eta efemeride horietan, Euskal Herria beste bide bat egiten ari da. Martxoan 8an ikusi dugu feminismoaren aldeko apustu irmoa egiten dula gure herriak. Orain dela urte batzuk argi ikusi genuen, OTANen erreferendunean Euskal Herriak eta Euskal Herritarrek demokratikoki OTANi ezetz esan ziotela, eta zentzu horretan gure apustua antiautoritaria eta antimilitarista da. Esan dezakegu ere Euskal Herriak bere eredu sozioekonomikoari buruz hitz egiten duenean, eredu asko ze justuago baten aldeko apustua egiten dula, eredu sozialista baten aldeko apustua egiten dula, eta Euskal Herria nola ez burujabetzaren aldeko apustua egiten du, burujabetza osoaren apustua egiten du, ez bakarrik gure herriarentzat, baizik eta mundu osoarentzat eta munduko herri guztientzat. Gure aldarria beraz izango da aberri egunean koloretsua, anti-imperialista, antimilitarista, antiautoritaria, feminista, burujabetzaren aldekoa, Euskal Herriaren aldekoa, eta jendarte berdinzale baten aldekoa. Eta horretara konbokatzen ditugu 1000 kolorez betetzeko banderez eta ukabilez gure hiriburu historikoa aberri egun honetan uste dugulako importantea dela hori egitea.